Frantziskotarrak lagun, emon dau frutua, txikia izatetik handi bihurtua, bere lehen arnaza etxe hontan hartua, herritik sortua ta herrian sartua, herritik sortua ta herrian sartua. Horra agertzen da irudia Frantziskotarran zena izaera adierazten dagoelako. Herrian sartua, baina beti itsasoare begira, izarora begira, euren Antzinako konbentuari begira. Eskerra baita udalari, plaka hau hemen jartzerakoan, herritarrak ikastola non sortu zen gogoratu dabelako. Eta honela, urteetan eta agian menteetan zehar, Eleixalde ikastola eta Frantziskotarren arteko elkarlana agerian geratuko daura. Ezagune gara danok, neu izan berton, hori kasu zen zenbat urte, 50 urte. Beste 50 eta 1000 urte euskerari heldu, euskerari heltzu, eta euskerari ganera irribarrez holantxe defendidu eta zabal. Gora Bermio eta gora gu guztiok eta ikastola! Jaupa!